Mondragon Steamhack proiektuaren baitan, enpresa, gizarte eragile eta ikastetxeen artean sare bat osatu dugu. Nahi deulako Steamak sustatu ikasleen artean, eta ikuste duelako zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikan halako falta bat, interes falta bat, eta hori nahi deu Steamak egunerokotasuna alde guztietan daudenez sustatzea. En Equide, aportando nuestro granito de arena, hacemos dos cosas. Por un lado, les ayudamos a ellos a tomar esa decisión, que además puede llegar a ser un poquito trascendental, ¿no? Pero en segundo lugar, lo que hacemos nosotros es promover, quieras que no, nuestra actividad, es decir, que se preparen para que luego puedan ser nuestros trabajadores futuros. Entonces, básicamente, respondiendo a la pregunta, viene a ser pues, que forma parte de nuestra misión. Etorkizunari begira gure erronkarik nagusienetarikoa talentua erakartzea da, eta talentu horren barruan bereziki Steam arloko talentua. Horregatik uste dugu horrelako ekimenetan parte hartzea, aukera oso ona eta garrantzitsua dela guretzat zeintzuk garen azaltzeko eta batez ere gure lana nola egiten dugun azaltzeko ere. Gainera ikasleen egoera kontutan hartuta, azkenean gazteratik hartu behar dituztela erabaki garrantzitsuak, erabaki horretan uste dugu enpresak ere erantzukizuna dugula, etorkizuneko profesionalei bere bizitzako momentu garrantzitsu honetan laguntzeko. Azkenean ikasleak oso gaztetatik erabaki behar dute bere ibilbide profesionala nondik bideratu eta uste dut asko eskertzen dutela horrelako ekintzetan parte hartzea. Garrantzitsua dela gaztetatik ikustia teknologiak muten dituen posibilitateak eta euron gustatzen bajako ebintza teknologia eta zein motatako enpresatan lan inaldabilen ikustia, ze mailako enpresak dituzten inguruan lan egiteko.